everybody's heard about the bird. Bird, bird, bird. The bird's a winner when a bird, bird, bird. Bird is a winner when a bird, bird, bird. When a bird is a winner when a bird, bird, bird. The bird's a winner when a bird, bird, bird. When a bird is a winner when a bird, bird. The bird's a winner when a bird, bird, bird. The bird's a winner when a... Egunon eta udi etorri lasaieko kosarietara, ostira gaur eta lasaia jaietan gaude, zer modu zaudete? Oso ondo, egunon, gaur ostira da. Eguna handia gaur. Eguna handia guretzat bai, baina hemen falta dan batentzako, Legaz, gaur ere gaur ere ez delako etorri, Eder, Luken, zuri Ederrek errespetu handia dizu, idatzi jozu, iztugarria. idatzi jozu, Bai, ea zu pixka serio hartzen zaitun, ze... Anderrek idatzi zin, eta kasu ez. Gero gainera diadur partidan parte hartu behar du, Ederrek? Bueno, aste parte hartuko du futbol partidan, Uste nun bai. Ez zuen izan iaz oso esperientzia gozoa futbol partidara. Baina ederre hori berdintzaio, Bai, hori ere egia da, hori Bai, ez ikuste gaur ere dena emango dula. Etortzen baldin bada. Egunan dirako zer gozatu duzu, ostirareako zer hartu duzu. Bueno, gaurkoan, nola ez, bi arrautza praizitu, oloza, bi bai. Geo gertatzen zaidana da, atzo oiasko pixka sobratu zitzaigula, eta oiasko pixka batekin ere lagundu diodala. Gurasoaek bazka ditako legatza jarri zuten, eta pixka sobratu zen, eta legatza ere, nun, hor patatas panaderakin. Bai, eta ez den jarraituko zen, eta... Hemen txedugu, bueno, Eder, gaur ostirala da, ja da azkena. Itxoin, a ber, altabuzakin, azkena dala, Eder, ze? Bai, a ber, eski pentsatu gaztetan ez zer derrez, personaliz, zauner, osirara, kun naiteke, baino ere dago, irakasluntzako eta nelientzako ospakizuna eta gozaria. Gozari hortara, txudo, hau. Itxoin, baina horrez da bukaten, honea etorri nahi dela, eta total, nada, sagar zeizen bestiztrin bat atera dira. Sagar zikimak behatinakin jarri dizute. Aiba. Ose, pues nada, zertarago ez, zena izkunarea, honea etorri naiz, txurroa jatea eta txurro, ez? Osea, bueno, pues, ditxo, ez? Enik uste gauzatxo bat, gainontzeko eman diete, baina zu nola etzean etortzen ordurako, zuri sagarra tokatu zaizu. Sagarra a las mantas, y señor Eder. Que Eder sagarra a las mantas, eta hor da sagarra tokatu zaizu. Txiste bat. Igual nepo kontatu, aurregulitakoak ezin diz. Nola ateratzen da fresa bat ilapaindegitik? Nola? Marrubia. Ala Ederrega. Eder, hori gozaritako balio. Ni aierra kontatu zia. Hori da, Joan indelez ez kontatu baratzu ere. Indelesez nola kontatuko zenuke Eder? Strawberry blonde. Blotzo. Aetzo gerri ulon, bueno, oso ondo Eder, eskerak asko, bai, Eskolatik txurrak zenbait dituzen, bai, Oler, bilatu txurroak, eta topatzen badituzu etorri gorrika, bakizu hemen non egoten gehanen grabatzen, eta bukatzen dugu aurtengo gosariak bukatzen dugu txurro jaten. Bueno, eta gero jarri, txurroak atzo buru handiek erabilizituztela jotzeko, bai? Galdetu Josu Aberto, pokatu horren partida txurroak topatzen baditu, nizango ditut. Pensando, hortaz, ezakau bat ere zalantzarik, hori egingo zenukenik. Hala, venga, ondo izan, Eder. Eder, galderatxo bat. Gauko partidua jokatu beraldezu. Ikasleen aurkako partidua. Hoetik zalantan nago, baina eske zalatek bezin. Ez. Aria txandaratzen etxa. Urkiko batesunatzen da. Erdiak batean da, beix. Vale. Hani, venga, animo eta eutxi goiari. Hala, Aio. Bueno, eta Eder, etorri ez, baina un programan erdia jendu digu, denbora gabe geratzen nahi geha. Txistea da uste. Azkar, txomin zuk betikoa,
Gozaldu dezu. Bai. Luken, zu betiko. Betikoa. Zu efemerideak, Luken, Guazen, egia, ez zukanean. Venga, azkar. 2018an, gaurko egunean, maiatzen amasian, NASAk eguzkia esploratzeko lehen misio pilotatua bidali zuen. eta, 2018an, 1929 urta, bai? Lehen Oscar sari banaketa egitzen Hollywooden. 2002an, Star Wars bigarren episodia atera zen, bai? Klonen atakea erasoa edo. Eta 1976 urtean, Txinako alderdi komunistak, maiatzaren 16ko oharra argitaratu zuen, kultur iraultza. Oso famatua den iraultza bat, bai urtetan, Txina... 1976. Venga, lau. NASA, Guzkia, Nik arazo badakat, euri txomi Star Wars, eta Txinako alderdi komunista. Luke, nik arazo badakat. Bakarra, Bai, eta lehen urtean brota botatzen didan, eta ez ditut etxiko lanak bete. Zer esan zenian Star Wars ikusi behar nuelai, eta ez dut ikusi. Nik ere ez dut ikusi, horregatik esango dut eguzkiarena gezurra dela. Ura. Ba, gaina, ia denak espazioarekin ikusi izan dut ere. Ba, moztik. Txomi, Bueno, TikToken. que tengo espaziala da, eta queda... Eta gaina hor urte kontua zen. Ez bai, hombre, eguzki aldera misio tripulatu babi altzia. Bai, hor zuhiltzaiekin fumertzen. Ulertu oso ondo logika egiten dugu, asmatzen dezue hor, asuntua eguzkian, eta eguzkia izango aldugu, ez dugu izango eguzkirik, Rauleri eskatuko dugu gaur ere harinaren ibiltzeko, zeren denbori gabe gehatzen egia, aurrera Raulen eguraldia! Egunon kuadrilla, ostirala, lasai asteko azken eguna, eta gaur ikusten dezuenez, eguraldi ederra gaur jolasak egiteko, ondo pasateko, eguraldi ona daukegu. Orduan, prestatu berorako, kolorek hartu, jantzi kamisetak, tinde, busti, ia, kolorearekin, eta, bueno, bazein behar dugu, markotu ere aurpegiak, hori, baina, ondo pasa, hori da importantena. Gogoratu ere, euskaraldian gaudela eta euskaraz egin behar degula. Belarri prest, hau bizi, zuek danok hau bizi zarete. Ba, venga, emaio zue euskarari. Eta gaiarekin jarraitu behar dugu. Irudi esanguratsuak edo metaforekin jarraitzen dugu. Eta az gaur, lasaie jaia dalata, ba, zein da metafora edo, ba, izarra. Hemen dago, izarra, hementxe, izarraren irudia edo izarraren metafora. Eta izarra beti, ba, nola ulertu behar dugun izarra, ba, segun nola, ba, gauza bitxia, gauza ederra, doaia, badaude batzuk direla izarrak, pertsona batzuk izarrak zergatik doi berezia daukatelako, abesteko, edo baitare futbolerako, edo ezagin ajedrez saken ibiltzeko, ez, hori ere bai izarrak, doi berezia daukaten pertsonak. Izarra ere gila bezala, ez, hiru erregek izar baten atzetik aritu ziren Jesusen bila, ba, hori ere bai badaude pertsona batzuk edo gauza batzuk izar bezala hartzen degula, eta gure bizitzan gida hartzen degula, izarrak. Eta izar biziratsuak baita ere, hor nolabait munduan zeruan egoten da baita ere, ba, izar bidea, ez, edo esne bidea, izarrez beteta, hor janak nolabait iparri izarra jakiteko nora jun behar dugun. Ba, hori ere, abeslarien munduan ere oso erabiliak izan dira. Hor daukazuek, ensortzi edo zazpi taldeak esaten duena, ez? Ez zara gaueko izar bakarra, edo baita ere, hor daukazue lete gure poeta marabillosoak. Esaten zuena, izarren hautsak egun batean bilakatu zen bizigai, ez? Hori benetan zoragarria, izarrena. Eta gure lasaieko abestietan ere badaukegon, izar bat dugu argi, ez? Hori da, izarra izan zu, agur! Ba, hoxe. Bueno, bai, oizu, manigapuar uste eta asmatuko dula, Erraulek beti asmatzen du, zu batera edo bestera azkenean eguraldiarena ere subjetiboa.
Ba, hombre, oso zate ona edo eguralditza. Oso subjetibo. A ber, osea, Asmatzen du. bai. Baina ez nola asmatzen duela, hori da kontua. Asmatutakoa da, ziaro, eguraldia badakigu eguneko egitaragua, egunetako egitaragua, eta hemen Pero nik uste bi gauzatxo egingo ditugula. Vale, turen gaude, ostirala azalgo egingo dut, eta larun bate igual irudi batean edo jarri egiten dugu. Horrela ez dugu ez da ere luzatzen programa zen, denboraz gaizki garitza. Vale. Bueno, ostirala, gaur, vale, 9etan hasita, bai HH-en, LH-en, bigarren hezkuntzan, mota guztietako jolasak ditu. Vale, jolas pila bat eta ezberdinak. 10:30 bai bigarren hezkuntzan eta batxilergokoek 11-etakoa dute txiringituan. 11-etan ere erdikirola, ginkana, hor bigarren hezkuntzan hori dakate. 11:30 sari banaketa, LH eta HH-koa, txirrina joko dute eta denak klasetara igo beharko dugu hartzeko. 12etan futbol partida, honetara denak gonbidatuta, LH bat, Ederrez. ez hau bai, honetara bai, LH bat, bigarren batxilergokoen aurka jolasten dute. Vale? Eta oso polita izaten da, eta hor animatu egin behar ditugu txikitxoak. Batxilergokoak ere, baina beti txikitxoek gehiago. Beti txikien alde, beti txikien. Bai, vale? Bueno, gero 12etan, bigarren hezkuntzakoek eta batxilergokoek saskibaloiko mate eta hirukoen txapelketa daukate. Hor txibiliko dira saskibaloian eta mateak eta tripleak eta horrela, eta ikustea ere komeni zaigu. Bai? 12:45, sorpresa. Oholtza gainean. Ara? Orduan, oholtzara hurbildu behar gara, vale? Hau txikitxoen partidua amaitzen denean, denok oholtzara eta ea zer dagoen. Badakizueneko zer den sorpresa? Bai, Momalhat, hartzelan. aurrera, sorpresa da ero zer izan. Bai, hau izan da, egureko bigarren txistea. Bai? Eta bukatzeko, eder hortxe eukiko dugu, ez dakigu arbitro lan egite edo jolasean edo, baina hortxe ditugu, kirol ezberdinetan, bigarren hezkuntzan irabazleak izan direnak, irakasleen aurkako partidak, bai voleibolean, saskibaloian, futbolean, uste ere egiten dela brilean, eta uste horiek direla. Bai? Eta hori xera ostirala. Gero, arratsaldean ez dago klaserik, azizke hor aprobetxatu arratsalde pasa iteko, vale? Aprobetxatu dezak. Hori ezean sartu berdez. Bai, igual. Hartzalde pasa. Zapatzalde pasa. Vale? Eta gero dago larun bata. Eta larun bateko plana, pues hementxe Ander posible da hemen gero irudi batean jarri. Oraintxe sartuko dut, hortxe. Vale. Hortxe ikusten duzu pixka bat dena, familia guztiek jaso egin dute, familia una da, vale? Eta, bueno, goizetik hasita. Gauera arte, 12 arte, pues hortxe dauzkago. Merezi du etortzea. Bai, merezi du. Oso egun politia izaten da, eta hemen ere ikasleak, irakasleak, ikasle goiak, gurasoak, pues batera lan ibiltzen gara, denak ondo pasatu aliz. Badakizueneko esan dezu gurasoak, ikasleak, irakasleak, bukatu dezu egitara. Bai. Badakizu nor gehiago etortzen da? Pedazo gehiago etortzen da. Buruan. Gaurko buruan dian. Ara. Bere kamera jarriko dugu ahondia ikus dezazuen, luken kontuz. Bai. Kontuz adarra. Begi bat, eta goito. Betegia, pelarriak edo adarrak. Nik adarra diala uste? Bai. Bira, Eskatuko diogu gure gonbidatuari pixatola beraka juteko, zen bestela ez da sartzen. Bai, ez da sartzen. Hortxe ondo. Ete prepizau de. Lukel, zuri dagokizu elkarrizketa egitea? Dere dagoki. Bai. Oso ondo, buru handi nik jakin nahiko nukela, no? Zure. What? Zer? Oain ez da ingeles ez hitzein ez. Zer, marrekatu? Triktofono. Triktofano. Monstrua. Triktofano. Triktofana. Tripa ikustetzaio zer. Hau izabatik etorritakoa da, nik uste. Bai, udale. Bertako kamiseta. Kamiseta daka. Bueno, triptofano ta zein.
Adara aukera dituzu. Bai. Aizu, eta txertatu zaituzte, porque ikuste izkituta mentzea batzuk, Horako bai. mantxa batzuk pixka eta arrasoa. Bai, zera, hori da, ez nekieko intolerantzia alborako. Ez nekiko intolerantzia. Bai, ikusten mandin badet, esaten da, Intolerantea zara. Hori ez dala saiendar estiloa, Eta, no? Bai, egia. Eta gaina kanpoan zerratia eramazu etengabe. Baina hau saltzen badakizu mingaina. Bai, ikusi, ono? Eta batzuten bifioa naiz. Bifioa zin daitek izan. Porque bifida da, popula, eta intolerantea naiz. Bueno, hemen utziko dut triptofanoren enkarrizketa, eneko zu galderaren bat egin diozu. Zemuz ostegunean aurra jotzen. Vale. Ez dakat galderarik eta komentariorik. Oso no. Bueno, agur triptofano, aio. Bueno, triptofano doan bitartean, ediko, zure eta lur. Bai, nik uste un programa honetan, Raulek usten induela zur eta lur, bai, argi dago, Aurte monstruo bat zaila bat, bai, maila bat igo dugu. bai, monstruak eta pinak, edo ananak, utzi naute, tak. Hala da. Azken eguna da, aurrekoan utzi genituen laskerketan. Barkatu, baina, no etorri gaur. Ostras, txumin. Tolerante zitzen zen. Tolerante. Ez intolerante. Triptofano etorri da. No. Joate, zen aldezu. Bai, laguna du. Ara lagun. Bai. Izabako agian. Izabako udalketan egon eta... Xetan berbera zuen. Bueno, karo. Geniol eta horri... Baina izango zan, no, Triptofano kutango. Bai, Biarren ezkuntzako udalekuetara. Bai. Eta ederki pasazu. Pixa gaixorik ikusi deu. Mota pila zituen nola. Bai, eske bertan egon zala, erronkariko gazta eta jantzun. Eta esnekia da. Bai, gaixi pasazu. Gizu zer gertatu zen, eneko, hartu zuela arronkariko gazta, eta jun behar izan zuen txominek kotxean, lasterka, ospitalera. Hala. Bueno, aurrekoan utzi genituen hortxe Ikalaterra eta Espainia, gaur final handia, zeinek irabaziko ote du, Hortxe idatzi. Bai, Idatzi. herren zeinen aldera. Tostuan. Zuze kopa. Marvel Zubeka. Hartatu hemen. Hirugarren da laugarren postua igual. Ez da izango. edo? Zer? Antxe miratuko. Bai, India, Brasil. Bai. Ina Brasil, hirugarren postu egiat. Tuko geha jakin gabe zinik irabazten du, namaieran. Ez Eratuko du pixkat. Bengiskat horret. Final txoire, mera, usinean. Bentxe da finala. Hau gere, bi handi. Bai. Ingalaterra, Espainiaren aurka, Aha. batzuk euroak, besteak librak. Bai, Hortxe, hor ikusten dugu instalazioa, Bada beste batzuk Geminisak ere izaten niala. bai. Eta piztiz, porrati daula. Pezer zin Berla, zein? Eta zein da zein? Horiria Inglaterra. Zera, Ingalaterreko bandera da hola eta ez da bestea. Ba, Genoari lapurtu ziotelako. bai. Bai, San Jorge edo, bai, San Jordi ere, Katalunien da. Hori korzio baina dijo alerengo. Ingalaterra, Dizutatu hartu du, futbolean bera igasmatu zutelako, baina bestela erresuma batuko... Sexe izan barko litzateke. Espainia, gerra esan da. Bai, leno India holaz diguan, eta zer gertatu da. Leto esaten du. Leto. Oain dela biegun. Dela bi egun ez da. Eta hortxe doa,
pues taina distantziak eskaz diare esakin. Baina, bakiu horrek ez du da aztertzen. Edo, hori altia ez deia, badatorre hemen Inglaterra. Ez, zen jagaz. Ai, Horra, datzea, ontsi hori agari dira bat. Eta hor, bai, gelite ez da. Han bidez, beti miratze urtea, ojo, hau lengo, Espainia dut. Oi, nik uste garbi daula. También, di extra, da gira si veni. Txalo, oso no. Ahora, Januen, ize bakai gerizteko handa. danak iritsi behar dira. Eta hor puntak gabiltzarraiek ez dute ikustela, ez? Ez dute ikusten. Aidea aurrera begira daudelako. Bai, aurrera begira. Eta nor ba. Ez dute intereset, eta goztaioa birelako. Bira, Bueno, hortxe, podiuma. Joinderra ite da. Hori da, hortxe podiuma. Hau zer da, munduko txapelketa. Bai, munduko txapelketa, bai. De kanikas. Suposatzet. Eta hortxe podiuma, hortxe duzue podiuma. Margana fobekeratu da. Ba, Aizue, urteren batean, egin behar dugu, guk horrelako zea bat diseinatu. Zuzenean hemen egiten. Eta hemen egiteko. Zuzenial. Zuzemen. Ni jarra lehatxeko proiektu da dezeta. Baltire, ez izoleit, edo batxigarroko proiektu da. Azierroko proiektu ez edo ongo litzateke. Bueno, gaia hor neurketak eta pitxa profesionalagoak egingo ez litu. Claro, eta izango zen ere pixat inertzia kalkulatu. Bale, teknologiako irakaslearekin itzean dugu. Irakasleari email bat bidaliko dio nukeneko Historiakoak ere, ez? Pixka, Ez, peganin. bakoitzaren historia kontatu. Historia. kanikak historia. Matematika, fisika, teknologia, marrazketa, inguru hortan. Aurrez juntzarako ni nago, filosofiarako, txondin historiarako lukel, eta txisteetarako, ba hemen dago, eneko aurrera enekoren txistea. Hemen da, iritsi da, enekoren txistia. Ez dakigu zer dela ta hobe belarriak irtea. Bueno, eneko, Bai, kina, azena. Gaukan gaztelaniaz kontatuko dute, sentitzen dute. txomin presotu zaite, Hoi da, itzipenetarako. Lukanek egin dezak ere, ez du zeuk, hande. Bai, ingelesez, gaina, ez ixa da. Ea galdu egin dute, bigarren postuan. horratik, venga, Bueno, eneko. bi gauzatxo ditut, bale? Oai txistea pixaparra iteko, eta gero berri tristea dakat. Claro. Bale? Orduan, bueno, jendeak edo, jakin dezan. Bale, mia, Bale? Bueno, txistea. Elkartzen dira bi andaluz, dos andaluzes. Ta beste batek esate du, este año me voy a pescar al norte de África. Y le dice, ¿atune? Y le dice, no, sardina. Eta hau baldin bat txistea berri txarra oso txarra izan behar da. Bai, berri txarra, nahiko txarra da. Bueno, niretzako behitzat, eta zuentzako, bueno, hemen ikusten dauzue pelukatxo honekin, bale, peluka honek ja bereak egin. Ez da, izango. Bai, hemen txe batzeukan saretxo bat, eta guzti du eginda. Eneko, bazan garaian peluka hori alde batera uzteko oso ondo, oain ja aukera dakazu elegante juteko, Eneko, zerbait erosiko deu politaoa, hori bai. Hoi da, Ramon, asienez, 20 urte ditu peluka honek, eta nahi, tristia iruditzen zait. Balei ez, Eneko, ze ondo, ja Baina, pelukiño lasaion, zerbait bereziakin etorriko naiz, eta beste pelukatxo bat eukiko dut, bale? Baina jakin nere benetako ia, hau xedala. Dale. Ara, sorpresa! Sorpresa! Hau monja, kartzelan zer monja zanez. Hoi da, sorpresa, Eneko esaidazu, behintzat, ez dala koloretako peluka bat erosi dezula. Gaur begiratu beharko duzue. Gaur azalduko naiz patiotik, eta ea zer ramadan, buru gainean. Sorpresa. Bueno, lagunok onera ino lasaieko gozaria, espero de ondo pasatuko zenutela, guko ondo pasatu duzuekin, eskerrik asko txatean idatzi dezuen guztioi, eta horri urtean elkarrekin egongo gara berriro. Ai, azkiz programa. Eta horren urtean ea ederra atzantzen dut. Hori da, edera, etertzen da, aio eder, edo kaixo eder, edo... Ondo izan. Eskatu lastere gongo gara
side.